Inkahuna, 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 inkahuna. Gure mendietan dantzan atxikitzen dugun sua zeinek piztu zuen. Beraz, egunon deneri ongi etorri Ziliport kolektiboko emankizun berrira, beraz, bi hitzez, Ziliport kolektiboa kontra-informazio etorri bezala sortu ginuen. Gure helburua formakuntza politiko eta politizaziorako barkatu espazio bat izaitea da, gure autoformakuntzarako lehenik, eta bidera bar, entzuten eta segitzen gaituztentzat ere. Libertimendua eta iauterieri buruzko Antion Lukuk eman hitzaldia ikusgai duzue gure sare sozialetan, baita Txumin Ikertu Gutirekin hasi dugun abertzaletasunaren historiari buruzko emankizun zikloko lehen hitzaldia. Beraz, segitzen gaituzie sare sozial gehienetan, Ziliport kondu izena bilatuz, gure edukiak interesatzen bazaituze partekatu eta komentatu dudarik gabe, eskiltipiak aktibatu, kritikatu, gomendio eta laudorio guziak barkatu, ongitorriak dira. Beraz, gaur Asisko urmeneta dugu gure gomita, Asisko, komikegile, irudiegile, marrazkilari, eta sare sozialetan zure burua izendatzen duzun bezala, euskal artibista zira. Artea, irudi eta komikien bidez, gure herriak pairatu dituen hainbat traumatismo sendatzen entxeatzen zira. Astapenean errandugu politizazio espazioa izan hain ginuela, eta erran daiteke zuk ere politizaziorako erabiltzen dituzula zure sorkuntzak. Azken urteetan hainbat komiki argitaratu dituzu, Euskal Abalaiak, Euskal Herritarron egoera kolonizatua argitan ezartzeko, eta gure buruen eta herriaren deskolonizatzeko gako batzuen emaiteko xedez, izan da Aztitza, Agostixaoren biografia marraztua, Amaiur Libera Estate, Nafarroako konkista garaiko Amaiurko setioaren 500 urteen karietara, eta 2008an sugarren mende Euskal Herriko sorgin auzieri buruzko komikia. Azken asteetan ni ez naiz sorgina dokumentalaren prestaketan ari zira, ikusi dugu sareetan, sugarren mende komikiari segida emanen diona, eta horren aipatzeko komitatu zaitugu egun. Beraz, mire esker, Asisko egunon, ez dakit zerbait gehitu nahi duzun zure aurkezpen hontan. Ez eskerrik asko zuei. Sorgine iza. Sorginen kontrako auziak dira, zuen dokumentaleko gai nagusia. Sorgine izako auzi horiek Europa osoan erdi aro ondajean biderkatu ziren, eta aro moderno hatxajean hor suspertu ziren, eta Euskal Herrian bereziki indar berezi hartu zuten. Ehunka, milaka pertsona auziperateak eta erailak izan baitziren. Satanen eta demonioaren sekta eretikoko kide zirelakoan. Frantziatik din epaile eta Espainiatik igorri inkisizidoren gandik. Badira teoria hainitz, sorgine iza horien ahazoin, jatorri eta motivazioen espikatzeko historialarien artean. Eta untsa ulertu badugu elkarrizketa honen prestatzeko igorri diguzuen dokumentua, eta baliatu duzuena, laburbiltzen duena pixka bat filmaren hipotesia. Bada ahazoin bat, zuen ustez guti aipatzen dena historialarien artean, edo hori aipatzen duten historialariak ez dira aski aipatzen zuen ustez, eta hau da, hauek dira ahazoin geopolitikoak. Berba hortik hasten algira. Zuen filmaren zendako senditu zuen filma horren egiteko beharra, eta ze sorgine izaren ze ahazoin ez da aski argitan ezagri zuen ustez. Agerki. Sorgintzak saltzen du, sorgin eizaren inguruan edo sorginkeriaren inguruan urte oro ateratzen dira filma berriak, fikzioak, dokumentalak, erakusketak, eta franko arrakastatsu. Baina nik uste dena ez dagoela kontatua. Adiskide bate galdetu zidan, baina Asisko, baina sorgin eizaz ez dagoia dena kontatua, ez. Nik jende askok bezala nik uste interes berezia baudala gaian, eta
beti zerbait gehiago ikasten saiatu eta gero eta nahasiago. Erakusketa bat montatu zuten Iruñan, dola 3-4 urte, Nafarroako artxibategiak, unibertsitate publikoak, Opus Deikoak, sekulako sos publiko pribatuarekin eta dena, sartu eta ja lehenbiziko gauza, argi apala, musika inkietantea, deaburraren iduri, hemenka, paper zarrak, buelta eman, handik atera, eta baina ze gertatu zen egiazki, ez dugu sekulan argitzen. Gero fikzioetan ere bai, niri nabarmena egiten zait, bai komikietan eta filmetan eta akelarre zarrean, akelarre berrian eta denetan, esplikatzen dutela afera amodio historio baten bidez. Nola bikote bat ezin gauzatuzkoa, eta orduan mutikoak azkenean ez barkatu neskari, eta neska prezeski gaina ibiltzen dena belar eta onjo biltzen, eta hor ez da amodio historiorik. Hemen Sorgin Eiza izan zen prozesu historiko biziki bortitza, bizugarri bortitza Europa guztian, Euskal Herrian oso bortitza, zen haunitzetan ere pixka kentzen da, Euskal Herrikoa isa handiagoa izan zen, imperio Germaniarrean eta behar bada, baina Espainiak ez du hainbertze jende garbitu eta jazarri Euskal Herrian baino, eta Frantzia ez da inun enplegatu hain bortizki Euskal Herrian baino garai berean, garai berberean. Aurren erabilpena, aurren instrumentalizazioa ez da inun hain handia izan hemen baino. Aur txipien bai torturatzea, bai momentu batez Salazar Frias, hori ere historiografia ofizial espainolaren arabera, bere izan baitzen Sorginen abokatua, baina etzen Sorginik eta bera ere etzen abokatua, epailea zen. Eta berak erraten du, hitzez, badituela 2000 konfitente, momentu jakin baten, ernai baita, salatariak. Salatzen baitituzte, auzokideak, olako krimen ikaragarria eta egiteaz. Vampirismoa, profanazioa, infantizidioa, kanibalismoa. Eta erraten du, 2000 konfitente horietatik, erdiak, beraz kontuak ez bazezik gaizki ateratzen, 1000, 6 urtetik berakoa dira. Beraz, baitu, 6 urtetik beitiko 1000 aur, ederki manipulatzen dituena, beldurrez, berako apezaren kasua ezaguna da, idatzia da, 40 egunez, 40 gauez, aurrak sartzen dituela bere etxean, oiu, tortura, mehatxu, sua, 40 egunez gauez, aur txikiak, batzuk 6 urtetik beitikoak, eta batzuk ez dire kapable, errateko aita tamaren izenak, sobera txipia baitira, baina epaiketara etorri dire 20 izen deiturekin norden akelarreko erregea, norden akelarreko erregina, nork pozoindu duen, nola aurrak eramaten. Orduan, Euskal Herrian badire berezitasun batzuk, izugarri bortitzak, eta orduan nik uste gainera konbentzituan nago nola historia pasatu da horria, baina dena esplikatu gabe. Eta gainera nik uste prozesu historiko harrek utzi zituela traumatismo batzuk eta gure herrian, aurroiek gero nola bizi ziren. Jakin eta horiek salaturik torturak badakigu ze ondoriek ekartzen ditu, aur batengan eta gaina aurrak jakitea bere deklarazioaren ondotik garbitu ituztela ez dakizen bat inozente beren herrian eta hori guztia, gero Espainiako erregeak eta Frantziako erreginak denbora berean igorri zituzten misioilariak saldoka, tropaka, mendietara jendearen pixkat burmuin garbiketari segida emateko. Momentu hortan, Frantziak ez du aski predikari euskaldun eta etorri da orduan Materra eta Poivro, eta hori guztia gero euskaldundu direnak eta idatzi dutenak Sorginen kontra. Traumatismo ikaragarria handia dago, eta niko mentzituan nago, eta niretako bide bada, komikiarekin hasi ginen, investigatu genuen edo ikertu genuen Franco, eta dokumentalarekin segitzen ari gara bide horretan.
Eta nire, ez da inolarran behar den, nire satisfakziorako gero eta gehiago munduan nola interpretatzen den, eta gure ez da inurrun. Hemen nik uste euskalduna garela, azkenetarikoak ari garela oraino sinisten, elkartzen zirela, jende libre horiek mendietan eta drogatzen zen, eta sexua, eta besta haiek bazirela, eta sorginak, eta hori gezurra da. Hori inkisidorek eta epailek asmaturiko alibi bat izan zen, sekta demonioakoaren bilkura, sabat, konventikulo, ayuntamiento, hori guztiak, hori gezurra izan da. Zazena, guri saldu digutela hori, lareun urtez, lau mendez, izan baitzen momentu jakin batean isiltasun ediktua, horren bidez ezin zen aipatu ere kasurik, epaiketarik, elegiterik ez deus, orduan kontakizun bakarra dagoen lekuan, herritarrak hau da tapaturik eta burmuina aski garbiturik ezin kontatuz berea, orduan inkisidoren kontakizun horrek bide egin du, eta mende hauetan guztietan buruan duguna da bai Delankreren liburuan ziarko artistak egin zuen marrazka ikaragarria, hor akerbeltza, edo goiak egin zituenak, edo Europan eginak direnak, hori gelditu zaigu gure iruditeri kolektiboan, ez daulakorik izan, eta oraiko ikerlariek gauza berbera erraten dute. Hemen Euskal Herrian, inork ez duelakorik erraten. Historiografia ofizialak erraten du, bai, seguraski bazirela erritu prekristauetako ondar erexa batzuk eta hortatik eta Karo Barojaren teoria da, oraiko egunean Euskal Herriko Unibertsitatean doktrina dena. Ikasle batzu duela 14 urte egin zuten lan bat euskarazko adarrean, nahi dut, eta jorratzen zuten gure lan hipotesia. Ukantzuten deia erranez, edo hartzen duzue doktrina ofiziala, edo ez duzue gaindituko proba. Orduan, errantzuten, baina nahi baldin bauzue, unibertsitatea kontrobersiarako lekua da. Ekartzen aldugu morroi hori, esplika dezan, zer den, bere teoria, eta ez. Doktrina ofiziala, zoin da? Doktrina ofiziala da, batetik, Espainiako inkisizioa izan dela, Europan izan diren jazarpenetan eta hola, izan dena harinena, zientifikoena, bukatu dela baizik eta inkisidore empiriko batek eman baititu froga batzuk ezbaitzen existitzen eta orduan gauetik goizera pasatu da. Eta doktrina ofiziala da, Karo Barojaren aritik tiratuta, zerbait bazela. Zerbait bazela, behar bada ez akerbeltza behar baditzela aterako, baina bazela erritu paganoetako ondarra Euskal Herrian, eta orduan horren kontra Elizak jo zuela. Doktrina ofizial hortan, ez da planteatzen. Paganismoaren kontrako Eliza katolikoaren erantzuna Euskal Herrian. Justu, gibelerat behiziteko, eta aipatu dituzu hainitz hitz, hainitzek baitiko ez dituztenak ulertuko, inkisizioa, Salazar aipatu duzu, hartzen algin nuke, berbada garaiko Nafarroako egoeratik abiatuta, pixka bat kronologikoki eta esplikatuz hitz bakotxa, edo kontzeptu bakotxa zer den, nola pastu zen, zertan zen zer den egoera geopolitikoa garaian, eta gero nola txertatzen den hor sorgina izan. Aurten beteko dira 500 urte, lehenbiziko erreketa kolektiboa izan zenez geroztik Euskal Herrian. Lehenbiziko aldiz agertu da sekta satanikoa terminoa. Orduan esplikatzeko behar bada hori baino lehenago, sorginaren irudia zein dugun Euskal Herrian. Zen hau nizetan sortatu zaigu. Baina sorgina gauza ona da, sorgina, azken mende honetan, izan da berreskuratze bat sorgintasunarena errandezagun, piratena bezala ere bai, batean berreskuratu egin dira
seguraski helburu zilegiekin, baina behar bada historiarekin zer ikusteko gutxi daukatenekin, ez? Goazen aitzina. Batetik, sorginak hartzen baldin baditugu mitologiaren ikuspegitik, inframunduan, lurrazpian bizi diren izaki batzu dira, ahalmen berezidunak, eta gauez ateratzen dire gure mundura, eta Oilarraren lehenbiziko kantuarekin berriz ere sartzen direna. Hortan, badire ipuin zaharrak eta holako gure mitologia nahi bada. Bestetik, beste ikuspegi bat edo beste ikuspuntu bat da sozioekonomikoa. Sorginak munduan betitik eta oraindik eta gerora ere bai dira jende jakin batzuk izena eta deiturarekin eta ahalmena dutenak eritasun jakin batzu sendatzeko edo etorkizuna igartzeko edo gaiztoki berba jendea pozointzeko edo ekaitza ekarrazteko, badire hoiek. Eta orain gu aztertzen ari garena daia prozesu historiko jakin bat. Prozesu historiko jakin horren bidez, Europako elite intelektualak asmatu egin du konzeptu berri bat. Eta sorgina ez da mitologiako ura lurreko izakia. Ez, orain aire ibiltzen alda. Airatzen alda. Hori bat, lehenbiziko aldaketa handia, bigarren aldaketa handia. Ez da ezautzen genuen izen eta deitura dun petrikilo edo senda lengo protomediko ura. Ez, orain nornai izaten alda zeren sekta bat baita. Eta sekta hori edatzen ari da eta intelektual horiek asmatzen dute antimundu bat, antigizarte bat nahi dutela instalatu. Jainkoa kendu eta horren ordez deabrua eman. Eta horren deabrua lehenbiziko aldiz sartute ekuazioan. Orduratio, sorginkeria ematen baldin bazen epaiketetan eta barretan zen delitu komuna, zibila. Nini bat hilda herrian, seguro sorgina izan dela. Horran bagenekien nortzen sorgina eta onarren kontraio. Orain ez, orain deabrua sartu da, antimundu bat edatzen ari da, gure munduaren akabera ekarriko baitu, eta orduan sekta da kolektiboa. Herriak, familiak, eta hasten dire jazartzen. Nola ematen da hori Europan? Europan ematen da batetik mugalde eskualdeetan. Mugaldea zer nahi da? Momentu hortan potentziak handitzen ari dira, eta adibidez Espainia eta Frantziaren kasuan, Nafarroa konkistatzearekin, Espainiak oso muga luzea du Frantziarekin. Ez da kasu bakarra, aztertzen baldin baditugu non eman den sorgina iza Europan, ikusiko dugu Katalunian ere bai, Saboian, Alsazian, Suizan, Eskozian, Laponian, herri bat, populu bat bizi den eskualdean eta gainetik bapatean orbana eginda bi potentzien artean. Bi potentzia haunitzetan elkarren etxaia direnetan. Ordan da, populazio batez fidagarria, hor elkarrekin esposatzen dira, merkatu elkarrekin berizkuntza dute, berkultura, baina hauek etxaia dira, ordan, konstante hori ere ematen da. Ordan, Nafarroan edo Euskal Herrian noiz eman da, erran bezala, 1512an, Espainia ja inbaditu du Nafarroa eta beretu du. Eta ondoko urtean, inkisizioa instalatu du Iruñan. Gauza jakina da, nafartarrek ez zutela beharrelakoan onartu inbasioa eta okupazioa, eta orduan altxamenduak izan ziren. Eta altxamendu bat ematen den bakotxean, nork hartzen du parte epaitzeko, ikertzeko eta kondenatzeko inkisizioa. Eta inkisizioko paperetan behin eta berriz agertzen da, inkisidorek ikas dezaten nor saiatu den Nafarroa ematen Joanes Labriteri. Ernai baita, errege Nafarrokoari bestaldera joan dena eta batzutan saiatu dena Nafarroa berreskuratzen. Horran, lehenbizik momentutik ikusten da afera politikoa dela. Besteak beste, Espainiako inkisizioa eratu dutelarik, 1818 nola itzuli horretan, lehenbizik momentutik izan da patronato regio erraten den, baita erregeren patronatua dela.
Espainiako erregeak hautatzen du inkisidore nagusia eta proposatzen Erromari. Eta Erromako apezpikuak gehienetan onartzen du. Beraz, kargu politikoa da. Orduan, Nafarroan eman da orduan, eta 1512an baldin bada inbasioa eta altxamendu bakotxa ematen den, edo altxamendu bat ematen den bakotxan, inkisizioko egoitza gerota urrunagotzen dute bortuetatik eta gerota hurbiltzen gehiago Espainia aldera. Iruñan kokatu zuten hasieran, 1512 altxamenduan pastu zen Lizarrara, 1516an beste altxamendu bat berriz ere Tuterara eraman, eta 1521an Udaberriko independentzia berriz ere berreskuratu denean, eta askapen armadak lehenbizi gauza egin duena, jauregi inkisitorialera joan, Tuteran, eta lehertu jauregia, askatu presoak eta materialari su eman. Berriz ere, espainolek berkonkistatu dutelarik Nafarroa, ja inkisizioa Nafarroako distritua, ez da sekula Nafarroan izanen, baino Kalahorran eta Logroñon. Beraz, Ebroz bestaldean, oso ongi inguraturiko lekuan. Beraz, hortatik antolatuko da Nafarroako delako distrituak hartzen baitu Nafarroa eta oraiko 3 probintzietan, eta gero Burebako, Beloradoko eta eskualde batzu Gaztela eta Aragoikoak. Baina inkisizioa, tribunal hori berezia dena, bere lehen funtzioa, beraz, konkista baino biziki lehenago ere, zertzen ziren sekta heretikoak jazartzea edo zen katolizismoaren monopolioa pixkat babestea edo... Bai, momentu batez Kataroen mugimendua... Konkista egin ziren? Bai, aize lehenago, ja 13. mendean edo Kataroen mugimendua eren kontra Erromako ortodoxiak armatu du inkisizioa. Heresia hitza, kuriosoa da, baina heresia hitza nonbait grekotik heldu omen da, eta erran nahi omen du autua. Ez bazara dogmakoa eta itxu-itxuan sinisten, autu bat egiten baldin bauzu hori heretismoa da. Bereizten baldin bazira ortodoxiatik. Horran, Erromak antolatu zuen delako hori, ikertzeko eta erreprimitzeko. Bide batez errateko, horrek ere badu asko politikotik momentu horretan. Frantses gurutzatuak etortzen direlarik Oksitaniara eta Oksitania menperatzera oso lotua dago horrekin, ez? Beti boterea eta Elizako boterearekin. Horran, hori erdi aroan. Beraz, aro modernorako inkisizioa ja desagertzen ari da, mundua beste gauza batera pasatu da, baina momentu historiko jakin batean Erroma mehatxatua izan da, baizik eta turkoak ari baitira edatzen Mediterraneon barrena. Eta orduan Erromak eskatu du laguntza. Eta inor gutxik ez du kasurik egin, bakotxa bere gauzetan ari da, momentu hortan. Eta orduan Espainiako erregeak, Fernando Aragoikoak, oso estadista handia baita, proposatu zion, nik botako ditut turkoak Mediterraneotik, mehatxoan baitzen zera guztia, armadak eta hola libratzera Mediterraneoa musulmanen gandik, baina horren trukean inkisizioa berriz ere berrantolatzeko eskubidea nahi dut. Beraz, Espainiako inkisizioa berriz ere eraikitzen da 15. mendearen bukaeran, eta erran bezala, patronato regio bezala, erregeak berak aukeratzen baitu inkisidorea. Momentu horretan, Nafarroa independente den garaian, inkisizioak ez du sartzerik Nafarroan, eta kuriosoa da, urte batzuk berandu bai, Margarita Angulemakoak, Margarita erreginak, Nafarroko erreginak, liburu farsa dramatiko bat atera du inkisidorea izenekoa, hor trufatzen baita inkisidorez eta beren zeraz. Bitartean Espainian irri gutxi. Eta horrean, eretismoa dutela jomuga, Espainian berriz ere bersortu dutelarik inkisizioa, judaismoa izan da partida,
juduen kontra, eta orduan juduak karikaturizatzeko eta kriminalizatzeko asmatzen hasten dira gero sorginkeriarentzako baliatuko dituzten klixe berberak. Kanibalismoa, aurren infantizidioa, pozoinketak eta olako. Orduan, judaismoa, moriskoak, gerora etorriko dira kalbinismoa, reformista, luteranismoa gainatekoak, eta hori baino lehenxago sorginkeria. Hor, deabrua nahasi baitute sorginarekin, horran aitzakia da eretismoa dela errateko. Eta beraz, tribunala erlijiosoa dena teorian, baina egiazki politikoa dena, Carlos Bosgarren enperadoreak, Espainiakoak, errandu momentu jakin batean, bai, inkisidoreak okupatzen dira, arduratzen dira, fede aferetaz, beren nagusiek kontrakorik erraten ez diegun bitartean, kontrakorik manatzen ez diegun bitartean, inkisidoreak bai arduratzen direla erlijio aferetaz. Baina bada, beste alor bat ikaragarri handia, eta hori nazioarteko garaiko begiraleek, enbasadorek etala, erraten zuten, arrazoi guziarekin, Espainiako inkisizioak zuela Espainiako Estatu Kontseiluak baina indarra handiagoa. Bestea beste, edatua baitzegoen bere kolonia guztietan. Hartzen baldin bada momentu hortan Espainiako imperioa, Filipinetatik Siziliaraino 21 tribunal. Eta Espainiako Kontseilua ez bezala, inposatzen du legeria bakarra leku guztietan. Zeren, ja Aragoin, ja bazuten estruktura legal eta juridiko diferentea, Gaztelan beste bat, Portugalen beste bat, eta barretan. Beraz, inkisizioa, eretismoaren kontrako tresna bezala sortzen da. Eta gero, eretismotik, edo beraz, lehatzen da, edo nola pasatzen da hori sorgin, nik untsa horrektu badut dokumentua, badu zer ikusi zuzena, zuen ustez, edo eta badu zer ikusi zuzena Nafarroko konkistarekin, sorgine izaren indartze horrek. Hori, azaldu diguzu leho handitan nola pasatzen den, eta transizio hori, baina sekiago nola pasatzen da transfer hori edo... Batetik bada, historialari batzuk aipatzen dute sorgin eiza Euskal Herrian hasi zela, ez inkisizioak abiatua, baina Nafarroako tribunalek abiatua. Eta hori egia da, aipatzen da ere bai inkisizioa etzela hain gogorra izan tribunal zibilak bezain, eta hortan behar da beren parteare ezpaita dokumentazioa hundirik. Biek biziki gogor egin zutela hori seguro. Baina baita ere pixkat kontestualizatu behar baldin bada, esplikatu behar da, ja labur saiatuko naiz esplikatzen, eta gaina marraztu gabe, ez da nola pasatuko den, eskapatzen zait eskua pixkate marraztera. Beraz, Nafarroak burujabe izan den bitartean, hor 3 tribunal nagusi izan dira. Batetik, Komto Ganbara, sosez arduratzen dena, bestetik, Gortea erraten zena, eta hori zen lehen instantziako epaitegia erran dezagun, eta gero zegoen Errege Kontseilua, eta hori zen Gorena. Beraz, Kontseilua zen epaitegia zelako, baina baita ere koroa aholkatzen baitzuen aferetan, Estatu Kontseilua zen. Frantziak badu berea, Espainiak badu berea, Nafarroak bazuen berea. Nork osatzen du Estatu Kontseilu hori? Koroak izendaturiko adituak. Hoietako batzen adibidez, gerora santu bilakatuko den Francisco Xabierren aita, Joanes Jatzukoa, hori zen Estatu Kontseiluko kide. Momentu batez, Espainiak inbaditu Nafarroa, eta horren purga gogorrak izan dira leku guztietan, bestea beste Kontseiluan.
Joanes Jatzuk, adibidez, egin behar izan du bestaldera errege-erreginaekin eta joan da hortik. Eta erregeak izendatu ditu bere aldekoak, kargu politikoa dira, normal den bezala. Eta horren, aldatu baititu ordenantzak, hor izendatu ahal izan ditu 3 arrotz, garai hartako paperen arabera, estranjeros, eta hori dire 3 gaztelar. Burua dena Ertzila Bermiokoa, gaztelako koroakoa, eta hor ari da gaztelako agente gisa. Horren, erregente erraten zaiona edo errege ordea, beraz tribunal hortan burua da gaztelako koroapeko bat. Gehi beste 2 gaztelar edo arrotz. Eta gainateko guztiak dira izendatuak. Izendatua den hoietako bat da Petri Balantza. Petri Balantza da Iruñeko noble bat, Beaumontes familikoa, ibili dena Espainiaren alde lehenbiziko burruka guztietan, eta Zangozako jendea erreprimitu duena 1516ko altxamenduan. Egin ditu merezimendu handiak, eta Espainiako enperadoreak izendatu du ere bai konseilukide. Hor dugu ja konseilua biziki interbenitua, randezagun erratea, tribunal Nafarrek egin zuten, bai, Nafarrek okupaziopean eta guztiz interbenitua. Nik ez du defendituko hemen inongo instituzio, baina errealitatea kontatu behar da den bezalakoa. Momentu batez, 1525ean, Balantza abiatu da Erronkaribar, Aezkoa, Zaraitzu ibarretara. Baizik eta delinkuente, kriminal, biziki lanjeros batzuk eskapatu baitire Iruñeko presondegitik eta joan dire harat, eta erraten duten bezala leku haunitzetan dire hartuak eta babestuak. Horran, kriminal horiek nonbait bertako populazioak hartzen du ongi. Horran, nortziren ez dakigu seguru. Balantza joan da harat, eta gauetik goizera deskubritu du sekta satanikoa badela. Lehenbiziko aldiz agertzen da 1525ean. Momentu biziki interesgarria da geopolitikan, zeren Paviako batalla emanen da aste batzuen buruan, nun Espainiak garaituko baitu Frantzia. Eta Frantzia eta Nafarroako erregeak biak preso hartuko ditu, eta momentu batez egiten da botere utzune bat eskualde hortan. Eta beraz, Espainiako enperadoreak baliatu du, eta Balantzarekin berarekin etorriko da Garazi, Ostibarre, Amikuz eskualdera erreprimitzera hemengo jendea. Da, sorgin eiza eta jende eiza ere bai, aldi berean. Orduan, bukatzeko ja pixkat pilula astun hau, Nafarroako delako konseiluan, Balantzari konseiluak eman dio baimena ikertu, galdekatu, epaitu, eta ejekuta ditzala behar dituen sorginak. Lehenbizik kontutik hartzen da maskulinoan eta femeninoan, broxos broxas, bietarik. Momentu batez, hainbeste lan baitu Balantzak bere sarraski horretan, eskatu baitu laguntza Iruñera. Eta Iruñetik erantzun diote, ez, hemen 2 epaile baizik ez baikira, nola 2 epaile normalki 8 dira, beraz, Balantza bat Erronkaribarren eta eskualde horietan. Iruñan 2. Non dira beste 5? Beste 5 Toledora joan dira elkartzera Espainiako enperadorearekin eta inkisidore nagusiarekin diseinatzekotan nola izanen den sorgin eiza Nafarroan. Eta hor eman dituzte asteak eta hurrengo urtean Granadan eginen da sorginen inguruko junta bat non egonen baitire epailoietako batzuk, errateko tribunal zibila zela, bai Nafarroakoa zela, bai, baina guztiz biek bat egiten zutela nonbait edo kontaktuak nivel gorenean izan zirela, eramateko aitzina sorgine iza. Hor antolatzen da, edo diseinatzen da sorgine iza hori, eta hortik goiti hasten da kontzilio horren ondotik mende bat iraunen duen jazarpena. Hor, ari gira beti, nola egin dut, Nafarroa garaiaren parte hortaz. Berriz ginen gira gero mende batez hor pasatzen denari buruz. Anartean, ze pasatzen da hor
iparraldean edo Lapurdin, Nafarroan, Txiberuan, ze testu inguru da. Bada parte bat oino soberanoa dela, beste biak frantsesen menpe, ze... Bai, hor ere, pixka falta zait mapa bat, baina saiatuko naiz esplikatzen. Kontuan hartu behar da, lehenbiziko gauza, Lapurdi eta Zuberoa frantses bilakatu dire 1950 eman dezagun. Zer nahi baita, Espainiak Nafarroa konkistatu, baina belaunaldi bat lehenago. Izan dire 300 urtez ingles. Eta pasatu dire Frantziara bortxaz eta konkistaz. Frantziak hartu ditularik batailetan Mauleko eta Baionako gazteluak, eta orduan pasatu dire Frantzia izatera. Insistitzen dut, bertakoen gogoz kontra. Orduan, panorama hori. Eta beraz, 1950 izan baldin bada hori, eta memoriaz ari naiz, segurazki urte bat gora bera, 2 urte berantago, Frantziako erregeak eratu du Bordeleko parlamentua, edo Bordeleko tribunala. Eta errandu, eta hori idatzea dago, orai sentituko dute burdina beren bizkarrean. Parisetik biziki urrunda sudoeste berri hori, orai frantses bilakatu den hori, eta gerra luze baten ondotik erori dena Frantziaren orbitara. Orduan, lehenbiziko momentutik Bordelek egiten du hor Frantzia berri hori kontrolatzeko rola. Orduan, hori batetik ulertzeko zergatik gero Bordeletik etorriko den Lapurdira epaile batzuk. Gero, Mendebaldea, errandezagun Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa, 1900etan gaztelaren menpe dira, eta Nafarroa konkistatu berri, eta beraz, bertako tribunalak, bertako legeriaren araberakoak, gehi inkisizioa sartu berri dena, bere legeri bereziarekin gaztelatik. Eta galdera zertzen markatu, pixkat, naiz eunurteko gerara. Kontzilioa hor, Toledon elkartzen diren epaile horien kontzilioa, beraz diseinatzeko sorgine iza, baina gehien bat Nafarroa garaiko lujalde hortan. Eta gero, ze espinguruan horako den, iparjaldea ditzen dugun hortan, Lapurdi, Nafarroa, Txiberuan. Eta gero hor gertatuko baita ere pixka bat berantago sorgine iza kampaina bat ere. Berbago izegida aipatzeko nola artikulatzen diren biak, baina perfecto, ingurua ere pixka bat emaiteko... 1525an hasi baldin bada biziki ekialdean, eskualdeare ez da eskualde banal bat, Espainiako erregea beti plenitu izan da, Erronkaribar, beti biziki etxai zuela, etzegoela aldeko jendea hundirik, espainolen alde, muga egiten du Biarnorekin, ez dugu antzi behar, Paueko gazteloan dagoela dinastia, alde egin duen dinastiak, hor okupatzen duela Biarno taula, eta Xubero mugan, Erronkaribar mugan dago, eta baita ere, Xuberoarekin, Frantziapeko eta Bordelepeko lurrekin ez. Orduan, Erronkaribar, Zaraitzu, Aezkoa, Artzibar, Erroibar, eskualde hortan lehenbiziko sarraskian hori dena unkia izanen da. Ez dakigu zenbat jende izan zen galdekatua, zenbat jende hila, ez dakigu. Eman dezagun 80 gutxi gora erraten dela, lehenbiziko hartan, ez dakigu. Kontua da, ondoko urtetan hasiko dela pizten zute lerro bat mugalde berri horren inguruan. Beti, hasi Erronkaribarren, segitu gero Luzaide, Baztan, Bidasoa, Sakanaraino, eta gero Amezkoaraino. Eta baita ere, Arabako mendialdean, muga egiten baitu Nafarroekin, eta Gipuzkoako Errenterian, Donostia, Hernanin, eskualde hortan ere bai. Kasu batzuk izan dire Bizkaian ere bai. Eta hor, mende oso batez jazarpena. Inkisizioaren presentzia, bertako foruaren eta hauste geldi gabea ere bai. Hori nahi baldin bada, ipatuko dugu gero foruak ze babesten duen eta inkisizioak ze kentzen duen. Bi gauza errateko bata da, Xuberoan ez da
nik dakidala ez da kasurik izan, Baxe Nafarroan independentek diraueno hor ez da kasu bakar bat ere eman, izan ziren salaketa batzuk eta hola, baina nonbait Nafarroako erreginak bidali zituen hor bere funtzionario batzuk ikertzera eta ondorioztatu zen deus etzela, ordan beraz ez zen eman. Eta gero Lapurdin emanen da azkeneko sukar kolpe handi hortan emanen da sekulako sarraskia. Beste gauza bat oraino eta ezin dugula garatu, ez dokumentalean ez hemen behar da, baina berezia da Espainiako erregeak, ja momentu hortan ja Felipe Bigarrena da, ultrakatolikoa, fanatikoa, bere bi buruko min handiak direnak dira Elizabeth lehena Inglaterrakoa eta Joana Hirugarrena Nafarroakoa. Bi erregin, oso diskurso misoginoa ditu superinteresgarriak, eta biak gainera bi erregin horiek protestantismotik eta ausarditik eta mehatxatzen dutena imperio katolikoa. Felipe Bigarrenak momentu batez baliatuz kalbinismo edatzen ari dela Ipar Euskal Herrian, lortuko du Erromatik diozesia, Baionako diozesia edo Elizbarrutia urratzea. Baionako Elizbarrutiaren barnean sartzen baitzen Baztan, Bidasoa, Hernani aldea, eskualde handi bat. Aspaldiko denboretatik, dialektoa gutxi gora bera beretsua, komunitate bat zen, Baiona beti izan zen Iruñeko portua Mendebala galduz geroztik, Baionako apezpikuak eserlekoa zeukan Nafarroako gortetan, talako batean, nola errandugun bezala, bi potentziak etsai eta markatu dutela hor lerro bat, batean Baiona bilakatu da herri etsaia, espainolendako. Eta lortu dute urratzea delako diozesi hori. Orduan, hegoaldeko partean emanen da bigarren sukar kolpe hori, prezeski, ematen da diozesi, Baionako diozesi izandako hortan. Bidasoalde, Urdazubi, Zugarramurdi, eta Baztan eta hori guztia. Aipatu baitituzu foru eta biltzajaka, nola sorgineiza ere garatu den, Europa mailan ere, uste dut, hori jaiten ziren ostion, Europa mailan nola garatu duen leku batzuetan, non preseski, biltzajak, foruak, edo hasteko komunitateak haien buru jabetza, edo haien erabakien hartzeko lekuak baitzituzten, eta testu inguru batean nun estatu modernoen hastapena den, eta zentralizazioaren hastapena ere, eta hori pixkat azaltzen aldiguzu, nola... Bai, saiatuko naiz. Bi hitzez. Bai, bi hitz dira. Vale. Bai, importanta da, eta zuek aipatu duzue, ez gara erdiaro urrun esoteriko hartan, ari gara Europa modernoan. Oraiko Europaren oinarriak ezartzen ari diren horretan. Misoginia, ordukoa eta oraikoa berdintsuak. Mugalden militarizazioa. Tortura, informazio falsua asmatzeko bide gisa. Borreroaren biktimizazioa. Jendea disiplinatu beharra nahi eta nahi ez. Autoritarismoa. Gauza unitz orduan hasten dira eratzen ez. Orduan, absolutismoaren lehen urratsak dira, erregea jainkoak hautaturiko norbait da, eta botere absolutoa eta biltzen duena. Antxo errandezakegu jainkoaren personifikazioa bera dela erresuman. Zer gertatzen da? Populua unitzetan lehenagotik ere bazutela bestelako antolamendu bat legala. McCulloch ingelesak egin baitu kristautasoen historia monumentala, obra handi bat, eta berak kontatzean sorgineiza Europan erraten du nun eman zen sorgineiza. Eta erraten du, herri jakin batzuetan nun egitura legala biziki garantista baitzuten jendearen alde. Eta horren kontra jotzea zaila baitzen,
Orduan, asmatzen da oiz kanpoko legeria. Hori ere oso modernoa da. Oraiko egunean Federicik berak erraten du terrorismoaren baliokidea zela sorginkeria orduan. Terrorista batek ez du jendetasunik. Arako lehendakariarrek errantzuen zela basapiztiak. Basapizti bat egiten da, ze kalitu egiten da. Orduan, Federitxe ipatuko dugu berantago. Nahi bada. Ez baina. Nahi bada. Hor gure Biblia santua. A ber, ja zentratzen naizen hain Federicik endu burutik. Bai. Orduan. Hori aipatzen ginoen. Hori da. Biziki nabarmena da, Nafarro independente den horretan, alare diozesiak, ikusi dugun bezala, diozesiek gainditzen zuten antolamendu politikoa. Baionakoa kasu edo Tarazonakoa kasu. Tarazonako diozesak hartzen zuen tutera eta haren eskualdea. Hori baliatuz, Nafarroako erresumara sarrarazi nahi izan zituzten inkisidoreak errege-erregina Espainiarrek. Eta nafartarrek beti bota izan zituzten handik. Horren aitzinean, Fernando Katolikoak eta Isabel Gaztelakoek letra bat igorri zioten tuterako hiriari erranez. Ez dagoela erresuma kristaurik, nun forurik edo libertaterik onartzen altzaion eretikoei. Horako zerbait, ez dakit ongi kontatu den, baina eretikoei ez foru, ez libertate. Eta erresuma kristau batean, kiristine batean ezin da holakorik onartu. Beraz, sorginari aterbe geriza minimorik erez. Horren kontra jo behar dela eta kalitu, erran bezala ez. Orduan, Euskal Herriko foruak zer dira? Euskal Herriko forua dira sobera idealizatu nahi gabe, ez da igual mistifikazio bat da erratea erran behar dudana, baina teorian bederen da lege kontraktual bat. Herriak berak egina, hori soziologiako gurasoietako batek frantsesak erraten zuen, bitxia da, zeren hemen Euskal Herrian legeak ez dituzte eliteek egiten, baina populuak berak egiten ditu legeak. Orduan, non bai da ala ere, beren burua, herritarre beren burua babesteko, komunitateak bere burua babesteko, gero printzearekin egiten den orai errege konstituzionala, monarkia konstituzionala dena, horren arbaso erraten altzen. Orduan, bi kultura izugarri ezberdin bapatean elkartuko dira. Elkartuko batak bestea gailenduko. Batetik, ohitura konsuetudinario biziki zarretatik heldu diren populuak, suizarrak, edo euskaldunak, laponiarrak, non duten herriaren antolakuntza eta herriak egiten du indarra eta legeak. Eta bapatean etortzen da absolutismo absoluto bat gaineti beiti. Absolutismoak zer nahi du? Bere mugak oso ongi garbituak izan eta inposatu eta ezarri bere legea. Euskal Herrian salatu baldin bazira, behar duzu jakin norden akusatzailea, zein den delitua, zure denbora hartu behar duzu, eta ahalik baldin baduzu, abokatu batekin zure buruan defensa prestatu eta personatu epaiketan. Hori markatzen zuen foruak. Halako batean, asmatzen dute bekatu hain larria, hori baita traizioa jangoikoari. Gehi, gainateko vampirismo eta gainateko guziak. Hain larria den, nun forurik ez duzu. Orduan, baitzen zaituzte, eramaten zaituzte Kalahorra edo Logroñora, foruaren arabera behartzen nuen ezin zinen Nafarroatik kanpora atera epaitua izateko. Eta epaile nafartarrekin. Erra baita garaian euskaldunekin. Orain, eraman zaituztete Kalahorra, Logroñora. Inkisizioaren presondegi sekretuetara. Bakartu zaituztete hor. Alejantzia egin baituzu, satani edo hori da. Hortako dute ere satan edo demonioaren itxura sartzen. Bai, zeren. Alejantzia egitean jenkoa edo erregea ez den bati, da krimen bat ez duena merezi ez auzirik, ez deus. Ez deus. Eta hor bat egiten dute. Terrorismoa bezala eta. Dudari gabe. Oiz kanpo edo ez usadiozko legeria
baina legeria berezi bat. Manual del Inquisidor Francisco Peñak idatzi zuena, hori erraten du, ez du balio denborari galtzea abokatoekin eta antzespenekin, gauza behar da xusena, fite xusena. Eta Delankrek gauza bera erraten du, sorginen krimenak egiten dire gau ez, eta ezoiko maneraz, horrengati behar dire epaitu ezoiko maneraekin. Zer da, abokaturik ez duzu behar, ez dakizu hasieran zer zaizun leporatzen, salatzaileak anonimoak dira, delazioak dira nornaik, terrorismoaren legeak olakoa izaten dira, eta gero torturaren bidez aterarazten dizute nahi dutena. Kasuak sumarioak eta badire, berrienak dire osatuenak, Zugarramurdiarren kontrakoak, eta hor ikusten da adibidez alkatea, Zugarramurdiko alkatea beste herritar batzuekin, nola joan ziren oinez Zugarramurditik Logroñora interesatzera atxilotuak izan ziren beste hoiez eta eskatzera librazitzatzen zeren gezurra baitzen hori guztia. Inkisizioak zer egin zuen, baliatuz armi-armak eulia presentatua zitzaiola hor ziloan, sarrarazi eta preso eta enkausatu. Ordan, lehenbiziko momentutik, alkateari leporatu zioten hau eta beste taura, alkateak eman omen zuen ukabilkada bat jo mai gainean, erran ez dena gezurra zela, denbora gure alde dugu, beraz, torturaren bidez, hilabete batzuen buruan, ja, konfesioa egina zuen, baizik eta deabruak penetrazioa egiten ziola, berak eramaten ziola kaparen buztana akelarretan, hau egina zuela, beste egina zuela. Hola joan da, mende batez, hainbeste jende deus ez ikusteko ez sorginkeriarekin ez olakoekin kendu dutena erdi. Ikuspegi soziolaboraleti begiratuta berriz, kolektibitateari bere zerbitzuak eskaintzen dizkion partaide jakin bat izaten da. Onerako igarle, petrikilo eta emagin, eta txarrerako ekaitzekarle, pozoiketari, begizko gile. Sorginak hainbertze ikuspuntu ditu? Nor dira, xusen. Hor, milaka pertsona auziperatuak eta erailak izan dira. Baina xusen, nor ziren, guai dugun itxura hori dira, badugu sorginaren itxura hori, emazte zahar, belarrekin, eta baina iturriek zer diute, xusen. Lehenbizi gauza erran behar da, dokumentazioa duguna urrezkoa da, baina eskutartean dugu izan den euneko, ez dakiz erran, batek kako zazpi hola zerbait. Gehiena errea desegina izan da, suntsitua, batzutan espres, beste batzutan gerla, beste batzutan Napoleonen soldadoak etorri zirelari, beste batzutan oso guti daukagu. Daukagun guti horrek zerraten du? Batetik, McCulloch, Britaniarronek erraten duen bezala, Ingalaterran, eta gauza bera da Euskal Herrian, Ingalaterran kendu behar dugula irudi hori, atzo ezurtsua, bere zerak egitenari, erraten du, kondenatuak izaten zirela jende boteretsua, lidergo soziala, politikoa eta ekonomikoa beren komunitatetan. Eta erraten du, behar bada, otzanenak, mansoenak ez baziren ere. Orduan, hasten zara hemen Euskal Herrian gertatu dena, eta bada hortatik. Badira ere bai ikazkinak, eta badira eskaleak, eta badira arrantzaleak, eta badira senpereko emazterik ahaltsuena, Catalina Elizalde. Delankrek jazarria. Senpereko jaunak, hori ere ikusi behar dugu momentu batzen nahi bauzue, nor izan zen jazarria, nor izan zen hor gero atera, nor izan zen jazarlea ere bai. Eta jazarlearen errolan, garaile, errepikatzen da profila behinta berriz. Biktimetan denetari bada, bada haunitz etxalarko holanderea. Ura ere bai, etxalarko emakumerik, eta inkisizioari interesa zaio aberatsa baita. Baina baitari ikusten baldin badugu Espainiako imperioak inkisizioa non ezarria zuen eta leku haunizetan hori ematen da batetik izan da konkista militarra eta geroko okupazioa
populazioa kontra duzu gehiengoa, nahiz eta aldeko batzuk izan, gehiengoa kontra, zein behar da, eliteaz kanbiatu, eliteaz ordeztu, kendu zegona eta eman berri bat. Orduan, Euskal Herrian ematen da, paperetan 20 berriz agertzen da jende principala, jende aberatsa eta principala, nobleak eta parentela onenak. 20 berriz agertzen dira, Salazar Frias inkisidoreak, berriz ere, berak erraten du, Nafarroan epaituak izaten adirea jende nobleena eta ez dakizerena. Eta Delancroek ere erraten du, Lapurdiko sabatean parte hartzen dute, Lapurdiko emazte eta gizon puxantenak eta aberatzenak. Baita parropia honetenetariko apezek ere bai. Hori netako xok bat izan zen bere momentuan, ikuste adibidez, belargile bakan batzu badira, prozesatua mende hortan badira, bada Graziana Beltza, Bidankozekoa, edo Pedro Xenda Olaguekoa, gizona, agote, emagina, bada, baina aize gehiago Eliz Gizon. Eliz Gizon kolektibo gisa, izan da aize jazarriago eta punituago belargilena baino. Daukagun dokumentazioen arabera. Hor badire diakonoak, erretoreak, badira, nola dire kargoa guziak ezpaitakin nik ongi terminologia, baina Eliz Gizon Araban, Nafarroan, Lapurdin 3 errezituen Delankrek adibidez. Orduan, sorginaren irudia, eta baita ere dokumentalean parte hartu du Julen Manterola, filologoak, baita ere errateko sorginaren hitza, edo sorgin hitzaren bilakaera, eta akelarrea bera, zei bilakaera eta gainatekoa. Sorgina horreiko egunean batua, zerraten dugu sorgina emakumearen dako, eta aztia gizonaren zako. Garai hartan, sorginak dira gizonak eta emakumeak. Eta dauzkagun euskarazko testu apur horietan, hori 20 berriz agertzen da. Joanes Huizi, azpirotzen, belauniko dagoela negarrez eta zapela eskuan inkisidoren aitzinean ez dezaten eraman, eta paperean agertzen da. I declaro en baskuenze, 2 puntu eta euskarazko testua. Eta euskarazko testuan erraten du, ez da jangoikorik, ez da paradisurik, ez da mavirginarik, ez da santurik, ni sorgina banaiz. Sorgina gizonezkoare bai. Eta hori da adibidez Michel Zancarini Fournel berak defenditzen duen teoria, eta gurea da ere bada, ze momentutan desagertu dira gure iruditerian gizon sorginak. Izan baitira. Eta Euskal Herriko kasuan, kasurik hobekien dokumentatua direnak, Logroñoko autodafekoak eta Lapurdikoak, hor 160 emazteki eta 140 gizon. Berba ipatzen aldugu Federici. Bai bada? Beraz, ezagutzen ez duten entzat. Federici, beraz da Silvia Federici, feminista bat, feminista erradikal bezala definitzen dena, marxista, materialista, eta bere liburua, beraz, Kaliban eta Sorgina idatzi zuena dola 20 urte edo dola 10 urte, 2014, eta euskaratua izan dena. Eta frango arrakastatsua izan dena, ezkertiak nintzen artean, baina Euskal Herrian bereziki. Eta beraz hori aipatu duzu Zancarini Fournelek ere azkar kritikatzen du Federici. Federiciren tesia edo hipotesiak kritikatuak izan baitira biziki, arrakasta izan ikan ere. Bihitzaz Federiciren hipotesia edo bere liburuan garatzen duen ideia labur biltzen altzinuke edo egiten dut edo... Nahi bada, nik nola konprenditzen dudan, nik ere pixkat ze kritika, bi kritika ditut Federiciren liburari egiteko. Nire ustez, berak erraten du feminizidioa izan dela, historian izan den feminizidiorik handiena, eta ematen ditu datuak 9 milioi emazteki izan zirela erreak Europa mendebaldean.
Orduan, nik hasteko nire kritika txipia, zer hau da Euskal Herriarekiko nahi baldin bada. Batetik aipatzen du Euskal Herriko kasua, eta aipatzen du bai Espainiako eta Frantziako monarkien artean zegoen lur liskar eta kalapita baten gora bera. Ez da gaizki errana, ez da okerra, baina delako lur puska hori ez da nullius terrae bat, hori da Europarrek erraten zutena Amerikari buruz, beraintzako zena, zeren zen inorena etzen lur bat. Hemen populu bat zegoen, inkluso estatu bat zegoen, herri bat zegoen, horren, ez aipatzea jenderik hor, izan zela bakarrik lur historieta bat, hori nahi pixkat, bueno, ez dut erranen mingarri, baina pixkat zerbait falta da. Eta ero bigarren gauza eta arrazoi du hortan, erraten du, eske oso bitxia da, zeren Lapurdiko kasuan gizonak altxatu egin ziren marinelak eta hola beren emazten alde, etzen izan leku guzietan izan den bezala biztan dena, hoi da guk defenditzen dugun lan hipotesia, etzela feminizidioa izan zela herritarren kontrako jazarpen ikaragarri handia, eta hor gizonak eta emaztea kontra zeudela. Eta gizonak emazten alde, emaztea gizonen alde, ez da berak ematen duen karikatura, eta hori Nafarroan kasu batzutan ikusten da, inkisizioa etorri delarik emaztea eramatera, gizona hor da belauniko, otoi eta otoizka ez eramateko emaztea, ez da gizonak jazarriko, ez da feminizideo bat izan guretako. Zehazteko pixka bat ez da feminizidioa da bere hipotesiaren parte bat, baina espikatzeko zer den orokorkiago bere tesia, sorgina izari buruz, pixkat komplikatoa da, entzateko gira simpleki jaiten. Silvia Federici aipatzen ginoen, Silvia Federiciren liburuko tesia bihitzez labur biltzeko, eta izanen da nahi dutenek eta xeekiago ezagutu irakurriko dute, edo laburpen atxemanen dute interneten. Feminizido hori sorgine iza beraz, feminizido bezala deskribatzen du, eta deskribatzen du ere sorgine iza, baldintza bezala kapitalismoaren sorrera ahalbidetuko duen prozesua bezala. Eta nola hori, sorgine iza deskribatzen du emazten lanaren, emaztek segurtatzen duten erreprodukzio lanaren desvalorizazioa eta burutuko duen prozesua bezala. Erreprodukzio lana, hor dira pixka bat kontzeptu marxistak, erreprodukzioa da produkzio lana ahalbidetzen duen itzaleko lan hori, nahi baita, aurren egitea, aurren astea, jatekoaz okupatzea, etxeaz okupatzea, eta beraz, eta ejolen edo lanen banaketan, emazteak segurtatzen dutena. Eta Federiciren ustez, untsa ulektu badut, kapitalismoak behar du lan hori ahalbezain bat desvalorizatu, ahalbezain merke ateratzeko eta ahalezkiturik, eta horrek ahalbidetuko baitu kapital akumulazio bat, ahalbidetuko duena, gero burgesiaren eta indar hartze hori. Marxek berak akumulazio primitiboa aipatzen du, bere kapitala liburuan, eta aipatzen du gehien bat zerraduren prozesu hori, anklozur deitzen direnak, horiek dira lujaman komunak privatizatzen dituelarik burgesiak lege ezberdinen bidez hori deskribatzen du Inglaterran. Eta nola horrengatik, hor arte nahiko ez buru jabe, baina hasteko lujaman komuneri esker bizirauten zuten laborariak hor arte, eta zerratzen direlarik lujoriek privatizatzen delarik, behar dute bizimodu hori utzi eta joan, edo erromes, edo hirietarat, eta gero horrek du emanen proletargoa nolabait sortuko.
Eta beraz hori, eta gero koloniak ere, kolonialismoak eta kolonien konkistak albiteko duela akumulazio primitibo hori. Eta bada erreligioaren, Elizaren ondasunen errekuperatzea. Aipatzen ditu hainbat prozesu albitetuko denak akumulazio primitiboa, hori Marxek, eta ez du aipatzen, Federiciren ustez utxune bat dena, emazten erreprodukzio lanaren desvalorizazioa. Eta beraz hor, berak deskribatzen du sorgine iza, kapitalismoaren abiatzearen dako beharrezkoa den gauza bat bezala. Baina horren nolapait justifikatzeko edo horren eta tesia horren indartzeko deskribatzen du preseski feminizidu hori, zenta alainan emazten lanaren desvalorizatzeko eliteike aski Europa osoan 100.000 hil balira soilik. Eta hortako aipatzen ditu xifre horiek eta emazte eta gizonen arteko proporzio horiek. Eta beraz, gero historialari hainitzek kritikatu dute, nik untsa ulertu badut historialariak guti gora bera ados dira erraiteko Europa osoan, xuxenduko duzu, ados dira erraiteko Europa osoan izan direla 100.000 eta 100.000 hilen artean, eta Federicik behatzi milioieko xifre hori emaiten du, iduriz 19. mendean estatu batuetako feminista batek bota zuen xifre bat, arra hartzen du, ez dena eta pentsiaike deusetan oinahitua. Eta beraz, beste aspektu eta beraz emazten proporzioa ere, exageratzen du emazten proporzioa, nahiz eta hala ere denak ados diren, historialari guztiak ados diren, emazte biziki gehiago erailak izan diren, eta guti gora bera 175 edo 175 emazteak zirela erraiteko denak ados dira. Baina hori bada xifreen aldaketa bat eta manipulazio dazteko ajeinatzen da xifreekin pixka bat bere tesiaren indartzeko. Hori da Federiciri eginean den kritika bat. Bai, nik nire aldetik beste gauza bat, xifrea azkenean historialari gehienek errateutela 50-60 bitarteko zera, hauniz dela, dezaitzen dako behar dugunez gehiago bilatu. Garaian, orain baino biziki, proporzioan handiagoa da, Europan biztan dena, basakeria ikaragarria ez. Hori bat, gero biga, estatu modernoa eta kapitalismoa eta hori guztia, baina kontuan hartu behar dugu, Euskal Herrian momentu horretan, batetik badugu Nafarroako parte handiena okupatua, eta hor ematen dire milaka eta milaka sumarioa, eta milaka eta milaka jazarpen eta ehunka ejekuzio, eta berriz Zubirau irauten duen eskualdean, erremaita oraiko Nafarroa beherean, ez da kasu bakar bat ere ematen. Ernai da, kapitalismoan ikuspegitik ere bai, Nafarroako estatua momentu hartan kalbinista da. Gero erreforma horrek sortaraziko ditu herri kapitalistak Europan, Ingalaterra eta Herbehereak eta gainatekoa katolikoa geldituko direlarikor beren horretan, Mediterraneoko arroko eta eskualde horiek guztiak. Nafarroa betetik badugu parte bat potentzia katoliko batek okupatua, hor ematen dire kasuak. Eta berriz, parte librea eta aldi berean kalbinista dena eta presuponitzen zaiona hor beharko lukela kapitalismoaren lehenbiziko zantzu hor ez da kasurik ematen. Horrek netako ja pixkat kirrink egiten dit. Ulertzen da, estatu berria sortzen ari da eta badugu parte bat Zubirano eta kalbinista eta hor ez da ematen kasurik. Hori ez du Federiciren
argumentazioan ez du deus aldatzen, untsa ulektu dut kalbinista edo katolikoa izan. Gene dut, erri kalbinistetan ere izan da sorgine izan. Bai, baina gure kasuan, nahi dut. Nik erraten dut, ez dagoela ulertzen alsorgin eiza Euskal Herrian okupazio logikatik kanpo. Bai. Hori da, besterik gabe. Eta gero Europan, kapitalistak eta aberatsak izanen diren eskualdea dira erreforma evangelikoa onartu dutenak. Europa aberatsa eta Europa pobre katolikoa. Pobre edo beren hortan gelditu dena. Eta Nafarroa berea kasu bada, bai izaten altzena, bai izan direla esekuzioak eta ikaragarri handiak eta Suizan eta gainatekoan, eta protestanteek eramanak. Hemen gure kasuan hori da, okupaziorik ezagoen eskualdean, eta estatu berria da, eta modernoago eta kapitalistagoa, eta hor ez da ematen. Eta gero Federiciri aipaten leporatzen diotenare bai, delako zerradura prozesu hori, ez dagoela prezeski momentu horretan, edo lehenagokoa, edo gerokoa da, Biblia sekulako asmatu du konektatzen gazteekin, Federicik, eman du oso burruka legitimorako eman ditu lanabesak, baina historiaren aldetik nik uste pintzekin hartu behar den zerbait dela. Eta, finitzeko, Federiciren lana kritikatua izan da, beraz, historialarien gandik, baina kritikatua izan da ere marxismotik, badira marxistak eta ikerlari marxistak, antropologo marxistak eta kritikatu dutenak ere bere ikuspundua, ez nizasiko hemen ez baititut hori guziak untsamen peratzen, baina interneten egeski atxemanen dituzue. Hala ere emazten estatutusa aro modernoan degradatzen dela, hori gehien asturolari guziak ados dira hortan. Eta marxista horiek zioten, untsa ulektu badut, gehiago lotua dela, ez dut menperatzen, baina zuzenbide, nolapait burgesiak bere prezeski estatu moderno horietan boteraren hartzeko eta baita ere jabetza pribatua indartzeko beharrezkoa zutela zuzenbide erromatarra. Hor arte zuzenbide feodalean bazirela jabetza mota ezberdinak, adibidez lur baten gainen ez zela baita ezpada errekonozitzen jabetza pribatu bat, zaiten altziaz jabetza mota ezberdinak eta mankomunak eta bar. Badirenak horreindik, baina arrastuak badira, baina... Eta bortuak eta gisa batez alaku da zuak dira. Bai. Hori da. Eta baina jabetza mota hori ezin du burgesiak behar du deusestatu, eta beraz deusestatzeko baliatuko du, errekuperatuko du eta arrafreskatuko zuzenbide erromatarra. Eta prezeski zuzenbide erromatarra hortan, emaztearen posizioa biziki apalagoa da. Eta horrek gailu jaiotzen du Napoleon kodearekin, nun emaztea bilakatzen den senajaren objektu, pixka bat bere zaldia eta bere etxea bezala, eta beraz, haiek kapitalismoaren abiatzea edo indartzea eta emaztean estatus sozialaren tipitze hori, degradazio hori, horrekin dute, zuzenbide jomataren errekuperazioekin dute lotzen. Eta ez Federici bezala akumulazio primitibo eta erreprodukzio lanaren eta degradazioarekin. Oztakit biziki argi den, baina... Bai. Zuko bai, ni oso argia naizelako, baina... Haidu berri gabe. Baina, ez da bai da interesgarriak dira, historia jokoak. Bai, hor, egiazki bai badela... Nik merezimendua kendu nahi gabe, hori lehen errandu dena, Federicik lortu du konektatzea, oraiko burruka feministarekin, horran dena behar bada ez da hartu behar positibismo zientifikoaren
aldetik egia den ez den egia, gauza legitimoak elikatzea ongi dago. Gero, historiaren aldetik maingu. Eta gero, behar bada gauza bat, lehen aipatu dugu nortzen jazarria, eta aipatu dut denetarik bazela, harritzekoa da aurizko lehenbiziko erreketa kolektibo horretan nola baitzen dizkieten ondasunak ejekutatuei, eta gero nola banatzen dituzten salatzaileen artean, Beau Montesen artean, kolaboratzaileen artean, eta ze ondasunak ejekutatu zituzten horiek ez ziren nornai etxeko nagusiak ziren, jabeak, baina bazituzten amarnaka, ardi, behi, zaldi, behor, ez dakiz zer. Orduan, Sorgina zela azken bordako belargi leura, hori lehenbiziko momentutik ikusten da ez. Eta gero, gainetik errandu dana, profila, jazarleen, irabazleen profila irakurrita eta ikusita, eta harritzekoa da nola behin eta berriz errepikatzen den. Azken batean dira, estruktura berri hori, absolutismoa ezartzen ari den estruktura berri horietan, boterearen txakurtxoak diren. Areizko jauna, atailuko jazarpena piztuko duena, hor da alkate betierekoa, errai baita mera betirakoa dena, espainolen laguntzaile borroka guztietan, Nafarroako altxorzaina, diruzaina nagusia, eta Iruñeko zitadela eraikitzen ari dena, espainolen gotorleku gisa, bai Frantziaren aitzinean, bai Nafartarrak atxikitzeko hor preso. Leon Aranibar, Zugarramurdiko jazarpena asmatuko duena. Bera da, Espainiako erregearen konfidente nagusia espioitza sare burua. Eta altxatzen du sekulako diru zama estatu konseilutik, berak kontrolatzen baitu Mugalde berri hori Lapurdirekin, eta agentea ditu baita Paueko gazteluan ere bai segitzeko errege-reginen mugimenduan Nafartarrena taula. Gainateko guztiak biztan dena Urtubiako jauna. Urtubiako jauna da Frantziako erregearen ordezkari militarra Lapurdin. Baina Lapurdiko biltzarran ez du parte hartzerik, zeren noblea baita. Eta bere lur ikaragarri, lur jabe handia da, baina herriak bereizten ari zaizkio, independizatu zaio Biriatu, independizatu zaio Ziburu, Hendaia, eta diru gutiago, petzero gutiago, lur gutiago. Eta oso etsaia bazuen ere, Senpereko jauna, Baroia, ordezkari judiziala, eta Guienako seneskala, Frantziako erregerena. Berak ere nahi ditu lur komunak ebatzi, Senperen, eta herritarrak kontra, eta forua alde dute. Zer asmatzen dute? Sekta satanikoa. Iruñeko apezpikuak gerora, bukatzen ari delarik Sorgina iza, berak errandu Lapurdiko kondenatu gehienak ziren Urtubiako jaunaren etsaiak. Itzeziz tarraten du hor ziren neskatxak, gizonak, mutilak eta emazte xarrak. Genero eta adin guztietakoak, baina denominadore komuna etzen emazte, etzen belargile, ez etsaiak jauntxoarenak. Eta jauntxoak kendu zituen erditik. Horri buruz, Zintzo Garmendiak deskribatzen du hori luze eta zabal Lapurdiko Sorgina izan, eta hala ere, aipatzen baituzu Urtubiako jauna, untsa ulektu badut, Urtubiako jaunak deitzen du edo aleginak iten ditu epaile horien jinarazteko, preseski lujak eta boterea galtzen ari baita Ziburu aldean. Mena hor, bada, xeeki ez dut zautzen, bada burgesia bat sortzen ari dena. Beraz hor, bada, ala ere testu inguru hori, nun baden ere klase behi baten sojera, burgesiaren indartze hori, eta hala ere, ez tea hor egaitenan, badela lotura bat, Sorgina iza eta kapitalismoaren abiatze horren artean. Zenta, nik ulertzen dutanez, Urtubia beraz da noblezia, feudalitatearen giro hortan boterea duena, eta Ziburuko jauntxo, ez jauntxoak, baina bai
pusant behi horiek dute bere boterea dudan jartzen, lujak hartzen, eta bar. Eta burgesia da hor, sortzen ari dena. Eta testu inguru hortan du, epaile bat dinarazten, klase behi, edo boterea hartzen ari den horien anihilatzeko edo erailtzeko. Bai, hor puntualizazio txiki bat. Eta hor Zintzo Garmendia biziki zintzoa da hortan eta ados naizarekin. Ez da epaile bat etorri da bi epaile. Eta Delankreri ematen diogu beti fokoa eta argia eta lupa, baina haize boteretsuagoa da haren nagusia, Jean Espagne. Bera da Bordeleko tribunaleko burua. Eta bera da Frantziako konseiluko kidea. Gero Delancre ere sartuko da. Baina momentu hortan, bera da. Jean Espagne etorri da Euskal Herrira misio geoestrategiko bat buruan. Eta hori da, Bidasoako mapa marraztea eta erabakitzea bere ustez ze parte den Frantzia eta ze parte den Espainia. Eta berak du diseinatu Zokoako gaztelu eder hori, berak du diseinatu itzala egiteko Hondarribiari. Eta Espainiaren aitzinean Frantziak ukandezan hor gotorleku bat. Bera da hor egiazki menintzia grisa, tipoa ikaragarri kultua, liburuak idatzi ditu eta atomoaz mintzo da, ez atomo izenarekin, atomoaren existentzia bera, matematikaria, deskriptatzailea handiekin lan egiten du oso laguna da, Frantziako ikaragarrizko tipua da. Eta hor gelditzen da, pasatzen da itzalean, zeren gelditu zaigu Delancren karikatura. Jo, eze tipo fanatikoa. Ez, hemen bazen zerbait aize handiagoa. Horrekin lotua, biztan dena, hor joku hauniz badira. Eta baita ere, intrahistorian gelditzen direnak edo infrahistorian ere bai. Izan zen, auzoak salatua, auzoa, eta horrengatik sorgin eiza. Olako egitate bortitzetan beti aterako da jendearen parterik itxusiena. Erraten aldugu Espainiako gerla zibila izan zela feminizidio bat? Ez. Izan zirela emakumeak bortxatuak hilak? Bai. Ulertzen da, hemen haunizetan baita historialerek erraten dute. Azkenean izan zen, baita gurasoek bortxatzen zuten alaba erratera sorgina zela, irakurri pixkat gehiago zertarako zen, salbatzeko. Zeren, ukatzen zutena sorginak zirenik, horiek sura joaten ziren. Onartzen zutena bederen, presondegi, zigor, ebasko, nahi dena, baina bizi ziren. Intrahistoria, mikrohistoria horiek eta badirela, haunitz. Badela gauza aspektu sozial, hierarkikoa, kapitalismoa, haunitz. Baina Euskal Herrian dagoen nere ustez ezin ukatuzko zerbait da, egoera oso berezia duela. Ez da herbereak bezala, momentortan espainolak, baina ari dira libratzen eta libratu direnak, hemen ditugu frontera erran bezala oso elementu importante dela ulertzeko sorgina iza, eta badugu okupazio militar eta politiko bat, eta geopolitiko bat alde guzietatik. Eta badugu konparatzerik, ze parte den subiranoa, Nafarroa berea, ze parte den okupatua, eta bar, orduan, gainateko aspektu guztiak ematen direla, bai, eta oso gainetik aipatu dugu ere bai erreforma evangelikoa, baina hor ere ematen da, moriskoak ere bai, Espainiak orduan botaitu moriskoak Aragoiko koroatik milaka, eta pastu dire Euskal Herrian barrena. Zer diren, nok diren moriskoak? Justu, hola, jaki. Moriskoa dira musulmanak, gelditu direnak Espainiako koroan, baina Espainiak bortxatu ditu bataiatuak izatera, baina gehienek atxikitzen dituzte beren erlijionea eta beren tradizioneak eta momentu batez Espainiak beti beren irekidura horrekin, batetik juduak bota zituzten bere momentuan eta gero kriptojuduak zeitzen baitzuten marranoak, hori ziren, beren errituak eta erlijionea atxikitzen zituztenak baita gordeka ere, eta moriskoak ere bai musulmanak, eta musulmanak zaitzen bat, milion igual astakeri bada zaitzen bat, milaka eta milaka botaiak izan ziren momentu hortan, eta erran bezala gehiena pastutzen Euskal Herrian barrena. Hainiz gauza jo. Hainiz gauza momentu hortan kapitalismoa ere bai. Erlijio gerlak ere bai, denetarik izan zen. Momentu biziki bortitza Europan, egurean ere bai,
eta dena nahasten den batean. Eta kolonia, Amerikaren... Bai, irakaspena ere bai, batzuk erraten dute, seguraski Ameriketan egindako sarraskitik ekarri zutela ideia. Nola justifikatu kristau batek ez zuzu hilen garbitzea inbeste jende. Bai, eske aurra jaten dituzten kanibalismoa, zenbat mito asmatu diren azteka, inkak eta guziak eta garbitzeko eta gainatekoak. Horiek ekarri dituzte gerona, jazarpen kolektiba justifikatzeko. Eta gero beste gauza bat, ja denak lokartu aitzin, fronterarekin, mugaldearekin zerikusia handia duena, Espainiako inkisizioa espezializatu da sorgin eizaz 2 barrutietan bakarrik, 3 berba da. Katalunia, Euskal Herria, eta doi bat Aragon. Beste guztietan nahi dut, Siziliatik Filipinetaraino, ez, norbait etorri da salatzera sodomiaz kasu bat, eta Nafarroako tribuna hau hemen ez da, hau segi Valentziara edo espezializatuak izan dire, frontera den aldetik Frantziarekin sorgina garbitzera. Justu, galdera tipi bat, epatu baitituzu haitxet, pixka bat justifikazioak, beraz badira gazko arrazoen historikoak, hori zitan dira zakitzu bat faktore, erantzun bezala, kapitalismoa, gero Errezko gerlak eta guzi, ni interesatzen nuen ere justifikazioak doa justifikatua den sorginezia eta pixkat hainbat elementu eman dituzu, eta pixkat gaur egun testungurari konparatuz, gaur egun testunguran, ipatzen dira terroristak eta beraz erelketa batzuk ofizialiki justifikatuak dira manera batez edo bestez, atxikusten dituzuan tekotasunak bien artean gaur egun ipatzen dira, ezakit ere Frantzian kasu Frantziako auzoporretako gazte bat hiltzen da, hola ez baita autoan polizia kontrol batean gelditu eta beraz hor ere edo zer justifikazio entzuten alda, batzutan ere eza hori edo beste kasutan ere Israelek ere edo zer justifikazio erabilitu palestinaren hiltzeko, kasik animaliak bezala kontsideratuz palestinarrak. Hor ere, ezakitan zekotasunak ikusten ditugu, justifikazio horren edo argumentazio horren baitan edo. Dudari gabe, erran bezala... Ze elementu, berrizuk ikusten dituzu errepikatzen direnak eta... Bai, lehen oso gainetik aipatu ditut, baina mugalden militarizazioa, ikaragarria, Ameriketako presidente berriarekin, Israel, baina hemen Europan ere bai, Europan mugak desagertu dira, terrorismoaren aitzakiarekin, horre ibili gara eta ibiltzen gara, oraindik ere, jende armatua, gu pasatzeko herri batetik bestera, mugalden militarizazioa, orduan eta orain. Misoginia orduan eta orain. Momentu batez, famatua den liburua Maelius Diabolikorum, edo lako zerretzen nola den, bi Dominiko, bi Fraidek idatzi duten lehenbiziko tratatu demonologiko bat. Eta hori ere, berriz ere nabarmentzeko ezkarela erdi aroan, ez imprenta martxa betean ari da, eta tratatu demonologiko horiek ari dire milaka eta milaka saltzen, eta informazio falsu bat haunditzen, eta nork ematen duen argudio bat asmatuten meta horren kontra. Neri gustatzen zait, behar bada ez da oso politiko zuzena erratea orain, baina zereko, enongoa da, Jerusalemeko Unibertsitateko Harari, berak atera du duela Sapiens izeneko liburu bat, oso interesgarria, Nexus atera du, eta Nexus horretan analizatzen du komunikazioa. Eta kapitulo batean edo sorgin eiza. Irakurri zeren ematen du definizio perfektoa, zer eman zen eta zer ematen den oraiko egunean. Ja nor kaltsatzen duena botsa batean erraten den bezala egia adkiritu bat. Gezurra bada, baina egia hori pasatu digute guri egia baliz bezala. Eta horrein kontra nork egiten duen zer. Orduan, erran bezala, misoginia. Zergatik, emazte gehiago izan den punitu gizon baino garai hartan. Batetik badugu misoginia hori, bestetik badugu boterearen beharra jendea disiplinatzeko. Horei bezala, eta COVID-aren garaian ere, nahi dut, badela ere hortatik ere bai disiplinatu eta elkarren kontrola ere bai. Gizonak oso errez disiplinatzen ziren garai batean, armadan, eskolan,
Baina momentu batez Espainiako erregeak debekatu du Europara ateratzea ikastera, derrigortuak ziren Euskaldun guztiak, hegoaldeko Euskaldun guztiek ikastera, Salamankan, Valladolid, eta horietan Dominikoekin, hola disiplinatzen da jendea. Baina emaztek debekatua zuten fakultatetarako bidea, eta debekatua zuten armada ere bai. Nola disiplinatu genero oso bat? Batean agertu zaie Satan eta gainatekoa. Horren, perfecto, hor ere bai. Borreroaren biktimizazioa. Hor, Frantziako ultraeskuindarroi nolari diren egiten ordezkapen edo ordezpen kulturala ematen ari dena, eta horiek praktikatzen duten zerbait, batean asmatzen dute, edo tortura delankrek erraten du, sorginek tormentatzen gaituzte, zuek duzue jendea torturatzen, zuek egin dituzue jendea garbitu eta delankrek eta Espainek eta gainazko guztiek, baina gaina borreroan egarrez biktimizatu, hori ere ordukoa da, harritzekoa da, egiten zait, oraikoa eta ordukoa, horregatik batzutan idazten dela sorgin eizaz, bai, erne egon behar gara, noiz baite etortzen baldin bada berriz olakorik, ezkara gelditu, berdinan gaude, eta kontrol ideologikoa, beldurraren presentzia, ja nor mintzatzen den zerraten duzun, zen marka eresa gelditzen baita, hori oso inkisitoriala da, iritzia kondenatzea eta iritzia zigortzea, iritzia, hori Europa iparraldean ez dute ulertzen, nik erraten dut zer nahi, erantzun, ez, erraten duzu zerbait, eta biharramunean, etortzen zaizu, ez duzu gaua etxean pasatzen. Eta hori ez bakarrik hegoaldean, bakigu audientzia nazionala dela inkisizioaren segida logikoa, baina adibidez, eta berdaterako naiz momentu batez, Plantu marrazkilariak zuzendu duen filma, oso interesgarria, le karikaturiz fantazen de la demokrazio, lako zerbait. Bizik interesgarria da, momentu batez, Israelen ari da Plantu pixka bakea eta konfliktoak eta marrazkilariek nola egiten aldituzten konfliktoak pixka baretu edo humanizatu. Horren momentu batez, Jerusalem ekialdean, hor da Palestinako marrazkilari bat eta judua. Bien artean Plantu. Eta gibelean ikusten ditugu mezkitak eta dena eta hola, oso unkigarria da, zen gaina palestinarrak bizitatu du, Makba gerozti bizitatzen ez zuen aitatxe amatxiren etxea, hilobia, dena oso unkigarria. Eta hasi dira, elkarri karikaturak erakusten bi herri, bata zanpatzeile, bestea zanpatua, eta nola marrazkiak laguntzen alduen. Eta momentu batez, juduak atera du karikatura bat. Eta randu bire, hau, kerri, jarri bateko estatu batuetako eskualde hortarako aditua, eta beste batzuk, eta Plantuk. Nik hori ez dut egiten gure herrian, Frantzian. Eta irraldarrak zeba, kerrik olako sudurrarekin, eta horren beste biek ez dute deus konpreitzen, eta zeba, eta Plantuk erran, ez, Frantzian, badire legeak, juduak ezin direla karikaturetan eman, eta ere gutxea olako sudurrekin. Nik olako bat egiten dut, eta ez dut gaua etxean pasatzen. Iritzi bat, karikatura bat, egiteagatik, zigortua da. Hoi da, garai hartan ezartzen den zerbait doktrina bat. Ez gara egonen ja noiz baita etortzen ote denez, ez hortan gara. Zergatik Ego Euskal Herriko argitaletxe guztietan edo dokumental bat egin behar dela edo filma beti abokatua hor da ikusteko, hemen inkizidorek, zenbat autozensura dagoen. Eta adibidez, inkisizioa, Espainiako inkisizioa, sorgin eiza finitu zen arazo geopolitikoengatik, ez dugu denbora izan hori kontatzeko, baina inkisizioa noizbait finitu da Espainian. Bagizue noiz finitu den inkisizioa, Espainiako inkisizioa? Ez da finitu, baina teorikoki 1830 errai baita Napoleonek kendu zuen, gero berriz ere espainole berriz ere ezarrik, hau sekulako mauka baita, pagotxa bat, sekulako edirentza da, nahi duzunak kentzeko erditik. Orduan, 1834an kendu, gero Frankok asmatu zuen tribunal para la represión de la masonería y el comunismo, tribunal politiko bat, gero bilakatuko da 1973an pixkat modernizatu nahian, 73an, hola zerbait,
Tribunal de Orden Publiko, top, ezagutu dugu, hori, top, Tribunal de Orden Publiko, eta Tribunal de Orden Publiko desagertu zen urtean, hilabetean, egunean, eta agerkari ofizial berean sortu zen Audientzia Nazional Espainola. Deus ez ikusteko Frankorekin, ez duten egun bakar bat ere utzi hori gabe, tresna ikaragarria da. Ikaragarria, kontrol ideologikoa eta punizio, iritzia punitzeko. Hortan gara? Beharuan beste zerbait edo hobera utziko dugu gaizo, Jeremy. Ez me hori... Edo nahi baduk hemen xaren ondoan. Berroa behiziten agira gibelera 1834 aipatu duzu. Eta hori baino lehenago, aipatu dugu... Fite. Azken urteak nola bukatzen da... Inkisizia? Bai, Ok, bale. Laburpen bat, Zuen ustez. Esto... Bale. Orduan, igual sorgine izan nola bukatu den, edo inkisizioan nola bukatu den. Bi gauza dira. Zenako bi gauza dira? Inkisizioa aipatu duzu? Inkisizioan noiz bukatu den, eta sorgine izan noiz bukatu den. Hori bukatu da leno, eta baita ere motibo geoestrategikoekin, hori nahi baltuz bauzue uzten dugu, eta beste atakatzen dugu nahi duzuena, zuek galdetu nahi zuena, eta nik eman du ja modo mintzatu, orduan berdin zait. Epe sorgine iza berdin? Zeta gero... Bale. Edo aski? Bai, sorgine iza fite-fite? Bai, ere. Errana, bale. Era sorgine iza noiz bukatzen da? Bai, sorgine iza 1909 urteak markatzen du Lapurdiko masakrea, ordurarte handiena, Ipar Euskal Herrian, eta markatzen du Zugarramurdiaren kontrako autodafea Logroñon. Iduridu bere momenturik, goitiari dena, eta kasik ematen du ari garela edlosung edo soluzio final batera, eta ondoko urtean, bere gorenean, bapatean, desagertu da. 100-tik 0-ra. Zegertatu da. Historiografia ofizialak erraten du, inkisidore delako horrek aztertu zuen, gure analizia zein da, 1610ean. Zegertatu da, ongi ikasi baldin baduzue frantses eskoletan, jakin beharko zenukete, Frantziako eta Nafarroako erregea garbitu dutela Parisen. Rabaiak, agur. Horrek ematen du deus ez duela ekarri behar afera honetara, kontua da, mezpera arte erregina ez da koroatua izan. Hor, geopolitika, estrategia, mezperean koroatu dute erregina eta Biarramonean garbitu dute erregea. Segurazki, Katarina Medici eta Richelieu ez dire oso urrun konplot hortatik. Kontua da, Frantziako erreginak egin duen lehenbiziko gauza izan da, estatuko konseilua desegin, eta eratu berri bat. Eta hor, Delancre eta beste batzu sartuko ditu. Dena katolikoak. Kendu ditu protestantak, kendu ditu Nafarroako erregaren aldekoak, eta Catalina Medici nor da? Familia aberats bateko, bankari familia batekoa, italiakoa, espainolen oso aldekoa, eta oso papista. Orduan, lehenbiziko eginkizuna estatu konseilu berreena izan da bakeak egitea Espainiarekin. Fini gerla. Eta izu, orduan desagertu dire sorginak. Jazta. Ja, ez da etxaia, ez da muga bat zaila garbitzeko, ez, muga trazatua aldituko da. Eta hor desagertu dire sorginak. Zagertatzen da, milaka sumario irekiak zeudela. Zer egin behar da horrekin? Grazia ediktua, egin amnistia handi bat, eta erraten da, orain, etortzen dena deklaratzea da dena gezurra izan dela eta torturapean egin dituela, jakin ez balute bezala, beren deklarazio falsuak, orain etorri, ordura arte deklaratzen baldin bazen zure norberen deklarazioen kontra berriz, hori zen sua. Hiltzera kondenatu, orain ez. Eta orduan jendea hasi da mendietatik trumilka, negarrez, aurrak, helduak, zarrak, konfesatzera, dena gezurra izan da, sua ematen ziaten parteetan, tinkatzen duten lepotik, kolpatzen induten, eta horretik deklaratu nuen nire buruaren eta beste guzien kontra. Hasi da olako zera kolektibo bat, eta desagertu da. Ondoko urtetan,
Frantziak eta Espainiak adostu dute muga ezarriko dutela Nafarroa berean eta Nafarroa garaien artean, Arnegin elkartu dire Arranegizar eta Arranegi berri etxeren artean, eta ezarritu zen lehenbiziko zedarriak. Eta deklaratu dute erio zigorra hoiek mugitzen, etzaten edo kentzen dituenei. Hasi da Sorgineiza Nafarroa inbaditu eta finitzen da santifikatzen denean Frantziak eta Espainia santifikatzen utelari Nafarroa bera eta Nafarroa garaia badela. Eta hori fini da Sorgineiza. Gero inkisizioak jarraitu du urtetan libre pensatzaileen, homosexualen, disidentzia ororen kontra desagertzen den arte. Eta azkeneko desagertzen hori kasualki ere, seguraski, gertatzen da estatu liberal espainolak kendu dituelari Nafarroari eta hiru probintzi baita ere bidean bere foruak eta gainateko agerra karlistetan finitzen daia inkisizioa. Eta berriz ere arrapiztuko da erran bezala Frankorekin tal. Hori labur eta efikaz. Edo ez. Bai, Mikel. Bo, finitzeko... Whisky bat. Whisky bat? Azken galdera. Ni gaizo aita berri hau igual dagoela pixkat. Bai, da justu lotura egiteko dokumentalaren izenburuarekin, ni ez nahi sorgina. Gaur egun hainitz erabiltzen da sorgina, kelajea edo bada sorginaren inguruko turismoa ere garatzen dena. Eta jakiteko zer pentsatzen zinuen pixkat zapaltzaileen hitz horiek hainbeste erabiltzea gaur egun Euskal Herrian. Sorgin gaua ere. Sorgin gaua ziburun ere. Izan gara filmatzen jandenuna. Bon, dokumentala nuguk errespetutik egin nahi dugu, ez dugu inkisidore berri izan nahi, ez dugu izan nahi, edo erran nahi, hau ez da egiten, hau ez da egin behar, hau gaizki da, inundik ere. Ibili gara filmatzen sorgin gauan ziburun, ibili gara filmatzen bidanko zen sorginaren jeistean ere bai, izan gara kelarrean ere bai Hernanin, izan gara baita ere transmisioa zertan den, nola garatzen den, eta hola, gauza jakina da, akelarre hitza inkisidorek asmatu zutela eta data badago noiz asmatu duten, eta gainera espainolez agertu da, eta euskarara eize beranduago pasatuko da. Eta guri duritzen zaigu gauzari gutarrena dela tarrenikatzen dugula eta hola ez. Ordan, normal, momentu batez, hori nire laburpen efikaz horretan egin dut pixka saltatu datu bat, eta izan zen 1614an inkisizioa dekretatu zuen isiltasun ediktoa. Horren bidez ezin zen aipatu gertaturikoa. Orduan, ze gertatu da, kontakizun bakarra atxiki dela menderen mendetan, erran baita inkisidoren ikuspegi interesatua. Ariketa joan den mendera arte, bereziki 20. mendean eta bereziki 80. hamarkadan, gazte batzuk hasi ziren errebindikatzen sorgina, pixkat errebeldia, emaztetik, droga, sexo eta rock and rolla. Eta horrek ere eraiki du mistifikazio berri bat, amableagoa, maitagarriagoa, gutarragoa, baina azkenean eraiki dena kontakizun bakar interesatu horren gainean. Orduan, nik gauza bakarra erranen nuke adibidez munduan zer egiten ari den. Eta Norvegian memorial bat eraiki dute biziki ederra, ez dugu dirurik izan araibateko, ikusi dugu nolakoa den, eta gaina badu duda bat, eta nahiko nuke egiaztatu. Ikusitu da argazki eta bideoengatik iduritzen zait Gasteizen eraiki duten terrorismoaren kontrako memorialean hor inspiratu direla. Nahi dut, gauza batzuk enerbatzen hautela gehiago sorgin gauak baino. Itxura guztiaren arabera estetika guztiala da. Kontua da, Norvegiako kasuare oso kuriosoa da,
gizon guztiak samiak ziren, laponiarrak, eta emazteak nonbait norvegiarrak, ez dakit ongi ze pasatu denan, baina memorial badago, izen eta deiturekin. Hori importantea da, zen ez da, bai, sorgina ziren eta gaiztoak ziren, eta ez, izen, deitura, ofizioa, adina, zer egin zioten, hortan bada lan bat egiteko Norvegiak nipsiat argitzen duela. Orduan, deseraikitzen aldugula orduko eta oraiko mistifikazioak, nik uste baietz, eta herri batzuetan egiten ari dira. Diasteren buruan Anozibarrera joanen gara. Han izan zen prozesu odoltsuenetako bat. Bestea beste errezuten ez, prozesatuta torturatu zuten emazte epileptiko bat. Bekutasun guziaren arabera, epileptikoa zen, behabruak hartzen du, gogortzen da, erortzen da lurrera, eta berak ezakizer egin diote exorzismoa, egin zioten denetarik, torturaren aitzinean behin eta berriz erraten zuen, nik ez dakizer den hori, ez da egia erraten duzuena, nere burua ematen diot borreroari, zen nahiago dut arima ez galtzea, nio gorputza galtzen dut, berriz burdina tinkatu, da gauza bat terrorifikoa ikusteko zer egiten zieten gure arbasoi. Azkenean, kondenatu zuten, berak elegitea egin, inkisizio presondegitara eraman, eta depresioak joa hiltzen gaixoa, eta fuera. Anozibarrenaren herrian, orain inauterietan egiten dute antzerki bat aurrekin, ezartzeko duintasunean berriz ere jende ura. Izenak, deiturak, eta gero ibilbidea egiten dute, karrikadantza bat, eta su ematen diote inkizidoreari. Salazar Frias inkizidorea erre egiten dute. Eta plaka bat ezarri dute izen eta deiturekin. Orduan, balia ditzagun igual gure festak eta gure gogo hori, egin dezagun nahi duguna, eta gaina ritu iniziatikoak izaten dire festa horiek, non neska gazteak, mutil gazteak, mozorratzen diren, ateratzen diren gauza polita da. Zendako horiz baliatu hori erretzeko Ran Espaine bat emateko biktimizatuen edo gure arbasoi izatuen izenak, deiturak. Nik uste memorial horrek, Laponiako memorial horrek pista ematen digula. Segitzagun gauzak egiten, festak ere bai, nahi dugun egin, baina ez ahantzi gertatu den historikoki. Hola, betitzen. Bai, mil esker hainitz, hasizko. Mil esker zue, mil esker ezpeleteneko nagusiari. Ez dugu zehaztu ostapenean, baina mil esker Jeremi eta Maialen ni, ezpelete nia lagzabal. Hain agera ona eginik. Bai, eta txale gaixoari ere, bai, pazientzia handia baitu. Halako guraso txerpolariekin. Aita prestatu baitauko berantarte. Bo, laster arte? Laster arte eta mil esker. Eta lan ederra egiten duzu, dibazuek, segiola. Asten gira. Gure mendietan dantzan atxikitzen dugun sua zeinek piztu zuen. C'est moi qui décide s'il faut se lever ou pas. Costa a la costa, libre, alai, zoriontsu! Yupi, Gora Euskadi! Independentzia!